Ongi etorri, Euskararen bozketak itxaron egin beharko du Europar Batasunean. Atzeratu egin dute berriro ere Europako Batasunean Euskara katalana eta gallegoa ofizial izateko eskabideari buruzko bozketa. Euskal Herriko artistak eta kultura eragileak Palestinaren alde batu dira. Hitzez Pitz izeneko musika bilduma bat argitaratuko dute prezio librean herri palestinarraren alde. Bi 2025-2027 aldirako etxebizitza gida aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak. Bertan lehentasunezko helburutzat ezarri du 7.000 alokairu sozialeko etxebizitza berri eraikitzea. Mikel Mazkiaran, Gipuzkoako SOS arrazakeriako kidea izan da duela gutxi, Hamaika telebistako aktualitate solasaldian pertsona migratzaile eta arrazializatuen inguruko aurreiritzien, diskurtso xenofoboen gorakadaren eta erakunde publikoen hartatze eta babes sistemen inguruan hizketan, besteak beste. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian pertsona arrazializatu eta pertsona migratzaileen inguruan hitz egingo dugu. Egun oraindik jasaten dituzten aurreiritziak, gorroto diskurtsoen gorakada edo erakunde publikoek duten hartatze eta babes sistemaren inguruan arituko gara hizketan besteak beste. Eta horretarako, Hamaikako platoan daukagu Mikel Mazkiaran, Gipuzkoako SOS arrazakeriako kidea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Kaixo, arratsaldeon. Azken garaiotan badirudi diskurtsoetaz hitz egiten diskurtso xenofoben gorakada sumatu da Europa mailan. Ultraeskuinetik abiatu da, baina badirudi gizarteko beste eremu batzuetara iristen edo zabaltzen ari dela. Ematen du, baina hau nik uste dut neurritu beharko da. Hau da, ematen du dagoela ja esaldi bezala edo esaldi moduan esateko. Goraka dijoa eskuin indarren diskursoak, baina neurritu beharko da. Eta gero ze eraginak ekartzen ditu diskurso hori gizarteentzako. Orokorrean eta arlo politiko batean bai argi dago alderdi politikoak goraka dijoazte Europa osoan. Populismo hori, gero gizartea nola transmititzen da eta noraino gizartea kaso egiten du diskurso hortara da gauza bat pendiente dagola neurritzeko, zehatzago, nire ustez. Eta Euskal Herriari dagokionez, politikoki ultraeskuinak ez dauka oso presentzia handia, baina diskurtso horien edatzea sumatzen duzu da, Euskal gizartea arrazistago ari da bihurtzen, ez badaude zantzuak? Hori da betiko galdera. Euskadi arrazista da, noski, eta galdetuko bagenun Euskadi matxista da, bai, eta norre esango du ez dela. Asuntoa da, eta noraino da arrazista, eta ze arlotan, oain dela gutxi ikuspegik atera du, argitaratu du, diskriminazioaren neurri hori, bi urtero uste egiten dula. Horra saltzen diren datuak ez dute esaten oso arrazista denik. Gertatzen dela da gero sortzen dira gatazka konkretu batzuk eta gatazka horren aurre egiten du jendia diskurso bat, bai, oso gogorra. Orokorrean, nik esango nuke, bai, noski, Euskadi dela razista, beste leku batzuk bezala, oso arrazista ez du ematen, oso arrazista denik. Izan daiteke arrazistagoa, bai, ez badute responsabilidade bat aginte sozialak eta politikoak. Baina zein da benetan adin txikiko horiek duten errealidadea? Azpimarratu beharko da agian lehenbizi ez direla adingabeek, baizik eta gazteak. Hau da, adingabe bat baldin bada egon behar da sistemaren barruan. Kasu honetan edo Euskadin, konkretulki, diputazioa dauka kompetentzia hori adingabe
bere kabuz hartzeko, bere hartzeko. Izaten dira normalean edo sistema horren kanpoan daude edo kanpotik etorri dira, beste probintzia batetik, eta ezin dute sartu emanzipazioi edo errekurso residenzial batean. Hori da pixka bat diagnostikoa. Zer gertatzen da, kalean daude askok, eta batzutan okupatu egiten dute, utzik dauden bajuak edo, eta hor sortzen da gatazka bat. Eta gatazka horren inguruan sortzen dira diskursoak bai oso gogorrak, oso gogorrak. Hala ere, hori zuk gazteak aipatzen dituzu, jada 18 gazteak baino, 18 urtetik gorakoak, baina badaude 18 urtetik berakoak, bakarrik bidaiatzen dutenak, eta azken hilabeteetan negoziazioak egon dira Espainiako gobernuaren eta tokiko gobernuen artean, adin txikiko hauen nolabaiteko hotza dirudi, baina banaketa egiteko eta akordio batera iritsi ziren martxoan. Nola baloratuko zenuke Euskal Erakunde Publikoek negoziazio prozesu horretan izan zuten jarrera, bai Eusko Jaurlaritzak eta bai Nafarroako gobernuak? Ulertu daiteke Eusko Jaurlaritzak esatea, hasieratik nire ustez kritikatu daiteke plantamentua, hasierako plantamentua, hau da, azken finean eta elkarte komunitate guztiak ari dira esaten zenbat tokatzen zaizkit. Eta zergatik ez duzu esaten bai, nik prest nago, zeren azken finean eta adingabe batek, nik hartu behar dut nire eskuan. Nik dago vulnerabilidade batekin hartu behar den nirentzako. Hori ez du inor esaten. Denak esaten dute, aber zenbat tokatzen zaizkit, izango balitz, ez daki, sustantzia bat, hori ja hasieratik nik kritikatzekoa da. Claro, Eusko Jaurlaritzak, bai, konparatuz beste elkarte autonomikoekin, daka sistema bat, bai, eta hori dudari gabe. Claro, diru gehiago sartzen du, baliabide gehiago sartzen ditu, eta kontua orokorrean, eta hau da, azken akordioa ailegatu, hendik ez dute ailegatu, baina, adostu egin dute, esan dute, orokorrean nik zenbat adingabek ditut, poblazioa araberan eta beste neurri batzuekin araberan, zenbat tokatzen zaizkit, eta orduan, ez daki zenbat. Hori nahi du esan baliabidea sortu ditu, Eusko Jaurlaritzak, zeren bestela, izango zen beste emaitza bat. Baina kritikatzekoa da, hasierako plantamentu hori esan ez, aber zenbat tokatzen zaizkit. Adingabeak dira, behartuta zaude protegitzeko adingabe batek. Euskal Herriari dagokionez ere, azken finean, Espainiak eta Frantziak duten muga administratiboa dela eta pasabidean dauden migratzaile ugari ere pasatzen dira, Europako beste toki batzuetara edo beste txoko batzuetara doazenak. Zer nolakoa da beraien hartatzea, hau da, Irunen badaude hilanderaz bat eta bi baliabideak, nolakoa da hartatze hori eta pasatzen diren pertsona guztiak edo nahikoak jotzen dute baliabide horietara, beldur dira, ez dute sinesten baliabide horietan? Jarraitzen dugu arazo berdinakin, arazo bat da, zeren ez da ahaztu behar, badakit askotan esaten dela gauza bera, baina ez da ahaztu behar, Irungo muga da barneko muga bat, Europar batasunean ez dira egon behar barneko mugak, eta bai, gaur egun daude. Hau lehenengo gauza, hortik aurrera, hasten dira pasatzen. Denak erabiltzen dute Eusko Jaurlaritzak jarri duen
hor baliabide hauek ez, segun nondik zatozte, ze harremanak dituzu pasatzeko, segun. Hemen baldin badakazu kontakturen bat edo pasatzeko, ez dezu behar erabili olako albergeak eta deskansatzeko. Eusko Jaurlaritzak orain dela hilabete batzuk, ematen zuen, ez daukate orain zehazki, baina goraka egin du zifra, eta nahiko gainean erabiltzen duten albergea. Zer gertatzen da, hemendik aurrera, hemen transfondo politiko bat dago, hau dudarik gabe, bai Europatik eta bai hegoaldetik, hau da, Marruekosek eta azken finean iriki edo itxi egiten du bere frontera segun eta zen negoziaketak ditu Europar Batasunekin. Eta Europar Batasunetik, kontuz, Frantzia, momentuz, esaten du, ez hain garbi, baina ari da botatzen seinale batzuk, esanez, gogorrago jarriko du kontrola. Eta orduan hori bere eraginak ekarriko ditu dudarik gabe. Frantzia aipatu duzu eta kontrol gogorragoak, eta zentzu horretan, hemen plato honetan Eusko Jaurlaritzako Gazteria eta Erronka Demografikoko sailburu ordeak, Xabier Legarretak, salatu zuen Frantziako jendarmeek Irungo Santiago zubian espereski egiten zituzten nolabaiteko devoluziones en caliente delako horiek. Zuek ere, imaginatzen dut, praktiko horren berri izango duzuela. Bai, aspaldiko partez. Gertatzen dela da, gero, 2018an, uste dut izan zela, baina ez, 2018an ez ziren sortu olako kanporatzeko sistema, devoluzioak edo, baizik eta eskalaren arazo bat izan zela. Osea, hau lehenik zetorren, eta zetorren, ez du behar, 2015an jarri zuten kontrola mugan, Bataclan eta atentatu hauen araberan. Orduan, hor ja sortu zen olako praktikak, sortu ziren, 2018an izan zen eskalaren aldaketa askoz gehiago. Mantendu egiten dira, eta dira erabat ilegalak. Argi eta garbi dago, bai Europatik, tribunalak, bai, leku guztietatik esan dute hori ezin dutela egin eta jarritzen dute egiten. Zer egin daiteke horren aurrean esan nahi dut? Praktikak ilegalak izan da, nola jarraitzen dute horiek aurrera eramaten? Egia esan, epaitegi batera eramateko oso komplikatua, ni saiatu naiz, nik eta beste batzuk, bai, zeren, harremanetan jarri behar dezu alde batetik zer egiten du Frantziako poliziak eta zer egiten du hemengo poliziak. Baina hori epaitegi batean nahi du esan, epaitegi batek nolabait deitu egin beharko du Frantziako poliziei, ez da inerreza. Zeren espedientea, igual da gauza tekniko bat, baina, oso labur, esan ez. Oso komplikatua da eramatea epaitegi batera praktika hori ari diren egiten salatzeko Frantziakoek. Komplikatua. Aste honetan ere bestalde, kulturaniztasunaren nazioarteko eguna ospatuko da, asteazken honetan, maiatzako 21ean. Kultura ezberdinen presentzia euskal gizartean badago, hori ezin du inork ukatu, baina galdetu nahi nizuke gehiago kultura ezberdin horien arteko elkarbizitza edo elkartrukean. Zein harreman sor ditzake elkartruke horrek eta pixka bat sor dezaken aberastasun horren inguruan? Ni ez daki personalki, baina ez dut espero beste munduko gauza bat, hau da. Elkar kulturtasun hori ondo dago, baina gaur egun eta izango bagenun koexistentzia lasai batek ondo. Osea, ez dut espero beste munduko, bizi dezagun bakoitza, bai askoz hobeto izango zen, noski baietz, ezagutu eta bar, baina oso komplikatua da hori. Así que bizitzen bagea koexistentzia lasai batean,
gaur egun ni tan mal. Bata besteen ondoan behintzat bizi eta elkarri errespetatu esan nahi duzu. Bai, nahi dut esan, errealitatea azken finean hori da. Bai, minimoa, ez da? Gustatuko litzaiguke beste pauso bat eman, noski, eta denak elkarrekin ezagutu, eta bai, baina hori oso komplikatua da, oso komplikatua. Orduan, bai, saiatu hori lortu, eta bitartean, lasaitasun batean bizi dezago. Etorkizunari begira ikusten duzu aukerarik behintzat elkar bizitza horren bidean joateko optimista zea edo zein da zure ikuspegia? Aginte politikoek, nola esango nuke, simistu behar dute. Eta ez bakarri, aginte politikoek, hori egia da. Ez dugu bota behar beti aginte politikoek, ez. Gizartea orokorrean simistu beharko da, hau aldatzen dijoa eta aldatuko da, hau ez da voltatuko leno ezagutu degun harremanak. Orduan, har dezagun kontzientzia hori eta gero, aber nola kudeatzen dugu hemen daukaguna. Baina nik uste dut, oraindik ez dugu hartu kontzientzia hori. Bai aginte politikoek, bai gizartea. Oraindik agian desiatzen gaude, eta ez. Eta ulertzekoa da, nei ere, nei gustatuko litzaidake aldameneko batek izatea nik bezala, baina errealitatea beste bat da. Eta onartu beharko da, errealitate hori, gustatu edo ez onartu behar da. Gustatuko, bai noski, nei ere, claro, nire ideologia politiko, euskeraz hitz egiteko, errealekoa ez dizut esango, zer nik ez naiz errealekoa, baina, bai, nik bezala, tipo batek edo tipa batek, baina hori ez da posible, agian bai, izango dut aldamenekoa, baina nik ez dut aukeratzen nire aldamenekoek. Onartu beharko da. Gero eta anitzagoa dela hau. Jazta, onartu. Eta gero, begiratu beharko dugu nola kudeatu. Esaldi horrekin gaurkoan, hemen utziko dugu gure arteko elkarrizketa, Mikel Mazkiara, mila esker Amaikara etortzeagatik. Venga, eskerrik asko zuei. Iruñeko hilerrian panteoi berria zabaldu dute frankismoaren biktimak duintasunez oroitzeko. Iruñeko San Jose hilerrian panteoi berria zabaldu dute frankismoaren biktimentzat, udalaren eta Nafarroko gobernuaren arteko lankidetzari esker. Ekitaldian 15 pertsonaren gorpuzkiak obiratu dituzte. 1926ko estatu kolpearen ondoren eraildakoak eta orain arte identifikatu gabe zeudenak. Haien senideak, oroimenaren aldeko elkarteak eta agintariak bertan izan dira. Udalak adierazi duenez, panteoia memoriaren, aitorpenaren eta justiziaren simbolo gisa sortu dute. Hilduak izan diren, biktimei espazio duin bat eskaintzeko. Gaur, inoiz baino, ozenago eta argiago ultraeskundarren diskurtsoak eta fascismoaren jartzunak berriro altzatzen diren garaian baita erakunde batzuetan behintzat baita ere. Izan ere, ahanzturaren gainean eraikitzen den demokrazia injustizia errepikatzera kondenatuta dago. Oroimenaren gainean eraikitzen den demokrazia berriz indartsuagoa, justuagoa, gizatiarragoa izatera deitua dago. Ez gara zuen borrokarekiko axolagabeak, eta ez gara izango. Gaur hemen gogoratzen zaituztegu. Panteoi berria 2013an hasitako lanaren jarraipena dela nabarmendu du alkateak. Jada betirek dagoena eta berriak 95 kutsatarako lekua eskaintzen du. Ana Oio presidente ordeak eta memoria kontseilariak azpimarratu du proiektu honek memoriaren politika publikoekiko konpromisoa islatzen duela. Eta errepresaliatuen hondarrak berreskuratzea ezinbestekoa dela iraganari aurre egiteko eta bakearen etorkizuna eraikitzeko. Helburua argia dela nabarmendu dute.
Ez ahaztea eta biktima horien bizitzak eta sufrimendua duintasunez eta publikoki aitortzea. Denak ala inorez, dena ala ezerrez. Memoria historikoarekin loturik ere, 1936 eta 1959 urteen arteko giza eskubideen urraketak bildu dituzte Hernaniko udalak eta Arantzadik. Hernaniko udalak eta Arantzadi zientzia elkarteak bi liburutan bildu dituzte Hernanin gerra zibilean eta lehen frankismoan izandako biolentzia, errepresioa eta giza eskubideen zapalketak. Argitalpena herritarren aurrean aurkezteko ekitaldi hunkigarria egin dute udaletxeko pleno aretoan. 1936 eta 1959 artean, errepresioa eta giza eskubideen urraketa pairatu zuten hernaniarrak eta beren senideak izan dira bertako protagonista. Horrez gain, Unai Agirre bertsolariak eta Roberto Pacheco eta Judith Montero musikariek parte hartu dute ekitaldian, eta hainbat testigantza biltzen dituen bideo emanaldia ere eskaini dute. Xabier Lertxundi alkateak azpimarratu duenez, Hernaniko udalak zor historikoak kitatu du 36ko gerra eta lehen frankismoa ezagutu eta pairatu zuten hernaniarrekin. Hernani oso gogor jozun errepresioak. Neurri bat eukitzeko liburuan jaso da 2000 pertsona inguruk alde egin behar izan zutela Hernanitik, ez? Eta pertsona hauek guztiek urte luzez hamarkadetan ez dute administrazioaren aitortzarik izan, ez? Eta bi helburu ditu batetik, ez, lan honek bada memoria historikoa berreskuratzea, zabaltzea herritarren artean, garai haiek bizi ez genituenok ere ezagutza gure herrian zer pasazan, eta bestetik hura guztia sufritu zutenekiko aitortza bat egitea eta omenaldi bat ere egitea. Irati Zuriarrain liburuaren egileak bestalde, ikerketaren alde kuantitatiboa ez ezik, alde kualitatiboa azpimarratu du. Zifra handiaz aparte, aipatu ditzazkegu zifrak, adibidez, herritik ies inbar izan zuten 2000 eta 400 pertsona. Izen abizenekin identifikatu ditugula, baina bai azpimarratu nahiko nuke lan honek badaukala beste pixu bat edo garrantzia bat, zenbakitatik haratago doana eta dala pixkat garai hortan eta trantsizion zehar ere, errelatotikan ezabatu zituzten horien historiak berreskuratzea, eta horrek badula herriarentzat ere garrantzia eta hori azpimarratu nahiko nuke. Xabier Lertxundi alkateak aurreratu du 2026ko hainbat ekimen ari dela prestatzen Hernaniko udala. Memoria historikoa eta gertuko memoria berreskuratzen, zabaltzen eta ezagutarazten jarraituko du beraz Hernaniko udalak. Hernanina hainbat hildako utziz, joan zan gerra zibilean, askok jarraitzen du bila, eskatu zentzun dadila. Gerraren oiu isila. Hezkuntzara salto, Bordeleko errektoreak euskarazko azterketen eskaeran aurrerapenak agindu ditu. Maiatzaren 23an, ostirala, danborrada erraldoia egin zuten Baionan Seaskak deituta, euskarazko hezkuntza bermatzeko baliabide gehiago eskatzeko. Seaskako ikasle, irakasle eta gurasoek danborrotzen bidez baliabide duinak eta euskarazko azterketak egiteko eskubidea aldarrikatu zuten. Neurri zehatzak nahi dituzte. Datorren ikasturterako irakasle postuak argitzea eta azterketak euskaraz egiteko eskubidea bermatzea. Testuinguru horretan, astelehenean, Jan-Marc Huart Bordeleko Akademiako errektoreak Angeluko ikastola bisitatu du. Antxon Etxeberri, Seaskako lehendakari ordeak esan du positiboa dela errektorea ikastola bisitatzera joan izana. Lehen aldia baita Frantziako hezkuntza administrazioko maila horretako ordezkari bat Seaskaren ikastetxe batera doana. Ustez zintzoki ginda eta deskubritu du ikastola munduan nola martzen den eta hori. Zinez berria da, uste dut Frantziaren aliantzen lehen eta ez du ezagutzen. Galdera hainiz pausatu du. Irakasleak ikusi ditu, aurrak,
Nestez positiboa da hori. Gero aldatuko denez edo hola, bera ere lan egiten du Hezkuntza Nazionalen, Parisen baitu bere ministeritza eta ikusiko dugu, aldatuko direnez gauzak. Jan-Marc Huart Bordeleko Akademiako errektoreak adierazi du aurrerapenak izango direla euskarazko azterketen eskaeran. Seaskako ordezkariekin izandako bileraren ostean, Huartek konpromisoa hartu du azterketak euskaraz egiteko aukeraren inguruan aurrera egiteko. Azterketen gaia lantzeko datozen egunetan bilera tekniko bat egingo da Bordelen, Frantziako Hezkuntza Ministerioaren Eskola Irakaskuntzako zuzendaritza nagusiarekin eta euskararen erakunde publikoarekin batera. Errektoreak azpimarratu du garrantzitsua dela euskara ikasten duten ikasleek azterketak euskaraz egiteko aukera izatea eta haien ikaskuntza balioztatzea. Horrez gain, euskarazko irakaskuntzaren egitura piramidala aldatzeko nahi agertu du, ikasleek euskarazko ikasketekin jarraitzeko aukera izan dezaten kolegioan eta liseoan ere. Horretarako irakasle gehiago behar direla aitortu eta kalitatezko irakaskuntza bermatzeko lan egingo duela adierazi du. Azkenik, Seaskaren hitzarmena 2022an iraungi zela gogorarazi du Huartek eta hitzarmen berri bat landu behar dutela Seaskarekin eta euskararen erakunde publikoarekin batera. Ekonomiari loturiko albistei begira argindar itzalaldia gertatu zenetik hilabete igaro denean alternatiba bateratua aurkeztu dute Izarkom eta Goiener kooperatibek manifestu baten bitartez. Hego Euskal Herrian argindar itzalaldia izan zenetik hilabete igarotzear denean, egungo energia eta komunikabideen alternatiba bateratu gisa manifestu bat ondu dute Izarkom Euskal Herriko telekomunikazio kooperatibak eta Goiener energia berriztagarrien sorkuntza eta kontsumo kooperatibak. Euskal Herritik herri gisa zerrekin zezaketen aztertzen hasita, itzali sistema piztu alternatiba izenburupean manifestu bateratua argitaratu zuten duela astebete bi kooperatibek. 2025ko apirilaren 28 Hego Euskal Herrian izandako itzalaldi elektriko eta digital orokorra abiapuntutzat hartuta, egungo sistema energetikoaren eta telekomunikazioen mendekotasunaz, privatizazioaz eta horrek dakartzan arriskuez hausnarketa egin dute bertan. Web orriaren helbidea irubebikoitza piztu alternatibak.eus da, eta bihartik aurrera prest egongo da. Gaur ez dut uste bandik prest dagonik, bihartik aurrera prest egongo da. Eta Erikak esaten moduan, helburua da gu bioz gain, nolabait manifestu honekin bat egiten duten beste gizarte eragile guztiak honetara gehitzeko aukera eukitzea. Gaur maiatzak 27 manifestuaren berri eman eta manifestuarekin loturiko web orrialde aurkeztu dute. Era berean indarrak batzeko asmoz trantsizio ekosoziala helburu duten erakundei manifestura batzeko deia egin diete. Web orriaren helbidea irubebikoitza piztu alternatibak.eus da. Eta bihartik aurrera prest egongo da. Gaur ez dut uste bandik prest dagonik, bihartik aurrera prest egongo da. Eta Erikak esaten moduan, helburua da gu bioz gain, nolabait manifestu honekin bat egiten duten beste gizarte eragile guztiak honetara gehitzeko aukera eukitzea. Balorazio politikoa egin dute manifestuaren bitartez. Bestalde, itzalaldian teknikoki zer gertatu zen galdetuta, erantzun bat emateko datu ofizialen zain daudela adierazi dute. Zehingo dugu udan, ulertzen dugu udan etorriko dela erantzun ofiziala datuekin, guk ez ditugu datu horiek, ezin ditugu kodeatu, beraz ezin dugu erantzun tekniko bat eman, eta gure ardura dela, uste du, eta ez dugu gehienok horrelari garela, hitz egitea, jakitea zer gertatu den datu guztiekin, eta gero balorazio tekniko bat egitea. Azkenik datorren ekainaren 19an arratsaldeko 6etan hitzaldia prestatu dutela iragarri dute. Bilbon izango da eta herritarrekin itzalaldiaren inguruan hausnartuko dute. Eider Saezen, zure begira hemen kantarekin agurtuko gara gaurkoan, ongi izan eta bihar arte. Uda hontan egunak ondertzen eta zonire ondoan norkesan gozian betiko lekutan momentu berriak besarkada bat zure azpian berriro ikusiko garela itzeman berandu izan bat